euskaldunga mujadara, mujadara euskaldunga. Suahili ikastaro trinko bat egiten ari naizela uste baduzue, oker zabiltzate euskaldunga mujadara gaurko bi osagai printzipalak dira. Alde batetik euskaldunga ikuskizuna eta beste aldetik mujadara gaurko errezeta. Nik Afrikarrez dakidan gauza bakarra Tarzanek txitari esaten ziona hankaua baki, hankaua txita, hankaua patxi. Guazen astera saioa. Kaixo lagunak, eguerdion, eta haupa eroa, eta haupa maite, ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Ongi, zukaldatzeko prest? Beti. Beti. Eta jateko? Eguanek eta gehiago, ze ona. Bueno, hemen dakau bikotia, Euskaldun gakeko sortzaileak, aktoreak, danetik esango genuen ez da? Danetik. Zer da zehazki Euskaldun gak? Ia, Euskaldun gak da, Euskaldun zar eta Euskaldun barri baten arteko elkarrizketa moduko bat. Elkarrizketa moduko bat. Biren arteko bakarrizketa bat, esango genuen. Orduan aitzakia Euskara da. Bai, ez da? Ze ona. Bueno, eta baldakizu ezetan mujada gara. Mujadara da, gaurko errezeta arabiarra da, eta da, nasketa bat, bai dilistak, arrozak, gio iten dana da baitare tipula gozo-gozua jarri, jogurra ere badarama, eta frutu lehorrak bai batzuetan. Eta gaur, ja, esan deu zer da mujadara, baitare euskaldungak, eta ingo deuna da sukaldian hasi, eta zuen lan guztia esautu, ez da? Vale. Adi lagunak ez moitu hortikan. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet pausuz nondik noe bilko gehan errezetakin, bale? Bueno, azteko eta behin ingo deuna da, eltze askarrian, dilistak egosi. Gatza pixkat, ura pixkat, botako jau, ura desente, pixkat ez biharduna, gatza tanto bat eta olio tanto bat, eta goxatzen utziko deu. Behin, dantzan hasten danean, 6-8 minutuan indaukiko deu. Gio ingo deuna da, iragatzi, eta ingo deu nastu, hemen prestatzen egean nasketara. Ze prestatuko deu? Ingo deuna da, ontzi handi batian jarriko deu tipula erregosten. Behin ondo goxatuta da honian, ingo deuna da, dilistak eukiko ditugu prest, bertara botako ditugu, baitare botako deu arroza, espeziak botako ditugu, goxatu, espezia dakau hemen kanela, dakau oreganoa eta piperrautza. Ura botako deu, eta ja, dilistak arrozak inda espeziekin prestatuko dira. Eta hori izango gaurko plateran, oinarria. Baina gehituko jau, esan deun bezala, jogurra, hemen dakau jogurra, grekua da, ingo diona da menta ostuak txikitu, bertan jarriko deu, eta gero plateran lagungarri jarriko dio. Eta platero honen berezitasun bada, iten dela tipulina o tipula, ondo erregozi aparte ere bai. Eta erregosten deun hortan, iten deu azukre pixka bota, goxatzen deu, ondo karamelizatzen deu, eta platera bukatuta da honean, gozua ongoaia, bere tipulakin, baina tipula gehiago jartzen zaio gainean. Eta hoi jarriko dio gainean, eta hoi gutxi balitz, lagungarri gero talotxo bat ingo dugu. Talotxo hau iteko, hemen dakau lino, txikitua, ez da beste zer, ingo diuna da gatza tanto bat jarri, olio tanto bat, ura bota, eta masatxu ingo dugu. Masatxu ingo dugu itxi, eta ostutzen utzi. Osea, ondo torte zaio reposo txiki bat. Eta reposo horren ostian ingo deuna da, moztu, bolatxoakin, zanpatu, eta prejituko ditugu plateran lagungarri jartzeko. Bueno, mingainekin jaluze, imaginatu baina errezeta aiten, Bueno, ingo deuna da lanak banatu. Zuetako batek ingo una da, ore hau prestatzen jun. Hemen daka. Maite. Venga, ba. Bale, daka, lino nirina. Gio, lino nirina da, lino rubilua, eta indeuna da, birrindu ondo guk prestatu dugu. Botako jozu gatza tanto bat, olio tanto bat, eta ura pixatuta dauna, bol baten botako zu, bolen itezu nasketa, eta gero nasketa ja berdunian kanpo ateatzen, nahi kanpo atea eta hemen pixka zanpatu eskukin, bale? Venga, hau zure kontu, eta aroa, adibidez, aldiazu tipula hau mosten jun, kenduko jozu sustarra, txortena, julianan moztu, eta goxatzen jarriko dugu, bale? Perfecto. Venga, lanak banatu ditugu, eta guain mingaina eman berdio, bale? Vale. Oso ondo, bikote. Bueno, Euskaldun gak,
noiz sortu zan? Antzes lana da, edo proiektua da, zer da zehazke, antzes lan bada, bai, antzes lan bat, eta pasaden urtean udan, hasi ginen. Nahi genuen egin lan batera aspalditik, eta erabaki genuen astea zeo zer egiten, eta nik izan nuen ideia bat, eta ze, bai, ez da? Bai. Ez que justo atara nuen ze bat, eta nik nahi nuen kontau nire historia. Orduan zuz Euskaldun berria eta zuz Euskaldun zarra, ez da? Bai. Harrapatzen hasi naiz, harrapatzen. Baina hori egia da, orduan ez da antzes lanian, ez dezu antzesten, benetakoa da. Bai, historia bai. Basado en hechos reales, esatean da. Hori da. Vale, ona. Eta hasi ginen ja testua prestatzen. Bai. Parkatu, barriro. Pitxin bat, bota diozu txorrota hori, nahiko. Vale, nahiko. Oso ondo. Eta hasi ginen testua prestatzen. Bai. Gure ibilbidea kontatzen apur bat, nik neukan hor anekdota pilo, eta gure naben atara antzestu gure naben hori kontatu, ze oso garrantzitsua zan niretzako. Ze uste dut hori, beharrezkoa dala horrelako gauza kontatzea eta umorean bidez. Hori da, hasi ginen pentsatzen hori ez, ze anekdota genkatzen kontatzeko, zer pasau jakun gure bizitza, ez, euskararekin erlazio hori, nondik nora joan dan, kasu bizetan. Hori da. Eta esaten dezuen bezala, hor, adibidez, jende asko identifikatua sentituko da zuen antzes lanian, ez da? Denak, ez da? Euskaldun denak egia zan, bai. Bai, azkenien hizkuntza bati buruz ari gara, ez? Orduen, alde baten, euskeraz ez dakizienak ez, obviamente. Hombre, baina ez dute ulertzen. Eta ez dizetu etorten, baina, etorten direnak ikusten, alde baten edo bestean, dauz danak. Hori da. Osa, publiko osoa dago. Claro, amaitzen dugunean, askotan esaten digute, eta zergaitik ez duzue kontatzen hau edo bestea. Bai, danok dekoguz anekdota geixau, edo gustauko jakuna kontetie, edo... Bai, eta gainera humoren bidez kontatu aldo zudana, eta inorre ez da sentitzen txarto. Osea, azkenean gabiz, guk Euskaldun berrio jaten ditugu negatiboak askotan. Guretzat da, kriston erronka hori ez egitea, edo ez jatea. Jate dituzue zeintzuk? Ni oso silvestria naiz, Kak. Zuk ez dakizu zer da negatiboa. Nik ez dakit eta zer da. Claro, Euskaldungan azaltzen dugun zer da negatiboa. Badakizu zer da Euskaldun berriok jaten ditugun kak. Katxizla, eta guk ezautu ez, Claro, zuentzat... Igartzen dugu hori ostikalatxa hori belarri zen. Kabata azten da bimba, hori da ergatiboa, hori nik ikasi dut, baina aurten. Bueno, seguramente institutuen baina. Ikasi ezu behakin zaudetenetik, edo lehenotikan? A ver, seguramente institutuan, institutuko irakasliek, euskara irakasliek, egongo da, baina seguramente ikasi neban institutuen. Seguro, hori fijo Egataratzeko ikasiko neban, digo jo. Baina, gero ez dute ergatibo itzabe ez dakit. Hori da, nahi harrapatu indit, Claro, egon ginen batera berba egiten ergatiboari buruz, eta berak zan sustan, baina zer da ergatiboa. Bai, básicamente. Eta orduen, horri buruz adibidez, ergatiboei buruz hitz egiten dugu. Eta hain desberdinak aldea Euskaldun berri eta Euskaldun zarrak. Ez eta bai. Hori da, a ver. Hizkuntzaldetik bai, bestela ez. Bestela ez, bai. Ez gara desberdinek, baina fijatzen gara gauza desberdinetan. Ez dakit zerren bioten egore gauza. Vale, hori ingo deuna da guain, lagako deu, behitu, hau jarriko ez berago, jartzeko hemen, berotzen, oso ondo. Eta hau, kenduko izu ja hemendikan, oso ondo. Komeni zaiguna da ez lehortzia. Ez lehortzia ez errez. Ordun, ingo zuna da, plastikotxua iriki, pixkatxo bat, bertan jarriko zu, itxiko zu, zanpatuko zu, eta gorde ingo dugu, bale? Esan duen repos hori emateko, gero errexago luzatzeko, bale? Oso ondo, haure listo, eta hau ere bai. Bale, ezin hobe. Orduan oso desberdina gea, eta zertan da gehiena desberdintzen gean, oso zei, bueno, itzik ingabe, ez diozu harrapatzen Euskaldun berria da, Euskaldun zarra da, norbaitei, ez da? Ez. Egize da, Euskaldun zarrok harin harrapatzen dugula Euskaldun berri bat berbainen azten da nien, ez? Baina... Bueno, baina niri askotan esan didaten ni Euskaldun zarra
ematen dudala, Euskaldun zahar asko baino beto itezulako. Ez dakit. Bueno, desberdina da, bai, desberdina da, egia Bueno, zan. eta zelan tratatzen dugu euskera, ez da guk nahi dugu ondo egin euskera eta zuek egiten duzuela, zuen erara. Hain naiz ni ikasten pixkanaka, baina hain naiz, baina gelditze zaitu haindikan. Egia esan, bakoitzak dakaun euskera hori da, gure txekua, gure usokua, nik inventatzen de gauza mordo bat. Gauza mordo bat, bai, eta jende bronka botatzite bai, Baina, nire naiz euskitze ikasten nahi naiz, eta pixkanaka, urreatzen naizen euskitzen iskera itea hain ondo, egia esan. Zatikan euskeraz, itia ez da zaila, baina ondo itia beste histori bada, ez da? Eta euskeraz egitea ez badakizu ez da erreza. Ez da erreza. Nik betidanik jakindot zehozer, ikasi nuen euskeran, B ereduan, bilingüe moduan. Baina, belarria beti eukiezu inda, ez da? Bai, baina ikastea eta gutxi gora bera honan defendatzea, erreza, bez ez da, elana, inbida, idazlan asko egin behar dira. Nik egin beharko nituen, pentsatu. Hala da. Bueno, eta batez be, lotziek entzie. Bai, hori kriston erronka da. Nik erabaki nuen bai ala bai egin behar nuela, eta horrela egin nuen bai. Hori da gauza garrantzitsuenetako bat, ez da? Bizitzat danian bezala, lotza lapurtzeko, eta listo, ez da? Hori da. Hala da. Eta, ezkenian, tirabira asko egoten dia, Euskaldun berri eta Euskaldun zarren artian, itzetiko garaian, eta... A ber, batzuk egoten diez, eta batez be, zein dia gatazka hondilenako, zein dia... Batzutan nik uste dut, niri behintzet, eta ezagutu dut Euskaldun zar gehiz hau, kosta bitxinako zuzentzie. Ez, olako, niri pasoia eta behintzet, bilur bat, esaten, ez dut esango bestelan igual, ez da huengo, euskeraz, eta mostu iten diozu, eta ez tesuna inmostu, ez dut zuzentzen. Eta gero, dau, adibidez, aroa, eta seguramente, eta Euskaldun berri asko gehiago, ez, nahi da biena, nahi da bien ondo egin. Eta gu gauza, así como un poco... Baina, segun ze nivel dakasun, igual zaude denbora guztia oztopatzen, bai, ez da? Claro. Ibili berzea atentuz, ez da? Baina, ikusten badozu beti egiten duela akats bardina, eta zuk ez badozu ezer esaten, zelan asmatuko dau txartu egin dozu, zelan asmatzen dozu? Ba, gaina uste ondo aidala, eta zuk ulertu diozunez, zure era hortan, emateu ondo aidala, ez da? Claro. Eta gero ze bat gainditzeko adibidez, bai ala bai gauza batzuk egin behar dituzu ondo, eta kalean txartu egiten dira. Bai. Nik horri ikusten ere bai igual Euskaldun berri batek erderakada bat sartzen du, eta kasartzia. Eta guk nahi aina. Hori, esaten dut nik Euskaldungan esaten du. Gero, Josei nahi entzuten jozu irratian da. Eta superpolita. Zuek esan aldo zue, beti itxi bentania, hori kontatzen dugu. Eta nik esaten badut, zabaldu puertie, Dramon. Niri hori gertatu zaire bai, eta bueno, arrazoia gauzatik gure hizkuntzaren minoritarioa da, eta guk indartu behar deu, eta guk jarri behar deu indarra danon artian, baina nik adibidez, ETV bin, historia ez abokado zen, euskerakada mordoa botatzeitut, eta oso silvestre eta ondo gelditzea. Baina adibidez, ETV baten erderakada botatzeitutenean, jendia jetzaio bate gustatzen. Ja. Lasaitu behar gara hor. Bai, lasaitu behar gara. Hain behar deuna da Euskaldun du, eta alde berean goxatu, ez da? Ez dramatizatu gauzak, ez da? Bai. Zea, azkenean Euskalduna gara. Hori oso polita izen zan, ze Durango nein genuen orain dela, martxoan nein genuen. Eta etorri zan nire euskerazko irakaslea, euskaltegikoa, maite be bai. Eta gero bidali izostan nolan meme bat edo, mezu bat esaten. Garrantzitsuena da, euskalduna da zarela. Eta listo. Eta hortik aurrea, bakoitzan nahi duen lekutik eustia, ez da? Hori da. Bueno, launak, hemen txaigea eta ikusi zua itzein da itzen, baina lehendabiziko urratzak earki eman ditugu. Tipula goxatzen jarri deu, tipulinak, bai geho gainetik botatzeko eta bai arrozan barruan dijoana, eta ingo deuna da lehendabiziko erreportaria ikustea. Joan, betu ze ondo utzizun horeare bai, ingo deuna da, hau, lau edo bosatitan, lusatuko ditugu, rodillokin eta sartaian pasa. Eta bitarten ingo deuna da, aitana jatetxea jungo gea, eta atunakin zerbait goxo-goxua prestatu ge. Oazen ikustea.
Opa Joseba, eguerdion. Ni gorra esaten naiz, Aitana Donostiko sozietariko bat, eta, bueno, gaur gure restaurantia erakutziko izuegu, eta ia gustaten baiatzue. Hengo plateren bat, eta zango nazue. Pizkat esan jain dauzela urtebi, Aitanan, eta, bueno, hasien kontzeptu batekin, internazionala, eta esan asko gustatzen da, eta, bueno, konturatu garina da, jende asko atorren ian kanpotik, hemen oso produktu nauko, orduan bertoko produktu proba nahi izan etorten dira. Orduan bai segitzen dauz horrekin platerakin, baina asko aterrixa hau, eta bertoko plater asko ateraten gabiltzea bai, eta Brasia hau gaulez bai, gehi esan betza eta zerto bat izan dela, eta, bueno, go asko egin lanerako, eta, gustora. Goiko partia da informala, tente jateko, erateko, eta hau daia pizka komedora gehiago. Luz tenue hau, paskania nik usteot afaltzeko ordurako, eta beste ambiente lasai bat emototzola, eta, bueno, orduan horra postaren duan pizkat dekorazio espeziala itxik, eta nik usteot aceptazioan eukide dela Donostin, hasi que, bueno, gustora hoz. Eta gero, bueno, ja terraza kalera dona, bueno, hori ja pizkat betigu, nahi gozu kainat eta alitatzuk hartu, pizkat informalaua da. Eta bi karta ezberdin daukoz, bat esateuna da pizkat igual plater pizkat internazionalagoakin, eta gero hemen kome horian ja bai pizkat asenta gara plater tradizionalakin. Eta produktu oso nauko lez Euskadien, aprobetxen berdago. Bale, bueno, ni petzo dia eragutze dutela Aitana, esagotzu etze pizkat zelan funtzionatzen da ben, da, bueno, ointxo honekin itxiko hau, da berak engotzu plater egar bat, ia gustaten jatzuen. Kaixo, eguerdion, ni Jon Otxandio naiz, Aitanako sukaldaria, eta gaur kanotia atun, guakamola eta arrozarekin prestatuko dugu. Azteko, atuna ebaiko dugu, kubituetan, errezeta hau, Aitana zabaldu dugunetik eukin dugu, eta oso eskatua izaten da, barran eta jatetxean, gauza freskoa da. Guk atuna erabiltzen dugu, atun freskoa, begira ikusten duzuenez, brio ikaragarria duka, eta guk marina etu egiten dugu gure binagretarekin. Gero arroza eta binagreta atunarekin nahaztu, gure kartan, gure menuan, badaukagu sashimi de atun, solomao izango litzaiteke, laminatxotan, eta gero beste bat daukagu parrian, bai, bentreska izango litzateke, eta buelta egiten dugu parrian. Ni Leioako ostalaritxe eskolan ikasi noan, gero Boroara joan nintzen, Zornotxan, egon nintzen 7 urte, Mexiko bai bilina 7 urte, eta Donostira etorri naz, Aitana zabaltzen, urte 2 eta erdi ostean, hemen gaude, kanatuia prestatzen. Gure kanutioak barru beteteko ditugu. Aitanara etorten den jenteak, badaki guk kalitatezko produktuak erabiltzen ditugula, da gaur atuna daukagun moduan, beste batxutan erabiltzen dugu saieskia, horrekin plater bat egiten dugu, makaiagoa bai erabiltzen dugu, edo roda baioa, txuleta ederrak badeko guz, toma joka, onango azurba erraldoi batekin, eta bueno, gure etxean egiten dugun sukalde gozoa da. Amaitzeko, gure kanutioak zeboina eta hasien nazketatik pasatuko ditugu. Errezeta hau Mexikon ikasi nauan, eta Mexikotik onarte ekarri gendun jenteak mundua ezagutzeko. Bueno, Joseba, hemen daukuz atunen kanutioak, eta nahi osunin pasamendik eta proba, hemen ongara itxoten, bale? Aitana Donostia, kaia sozeian. Venga, agur! Aupa Igor, aupa Jon, eta aupa zuen kukurutxo hori, Jope, ze gauza ona. Bueno, mila esker, jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten denoi. Eta, gu hemen jarraitu behar dugu, gure errezeta egiten. Hemen dakauna da, behitu, tipulina goxatzen dakau, utziko dugu gehiago goxatzen, da gero azukre pixka eta gatza botako jau, plateran gainen jartzeko. Hemen tipulina txiki-txikin da, behitu 6 itxura hartu digun, eta hemen guain junbiar nahizena ni botatzen. Dilistak, hemen dazkago ateatan, iragatzi ingoitugu, eta iragatzi ostean botakoitugu bertara, arrozakin, urakin, eta espeziekin da goxatzen jungo gara. Hemen, dakauna da, Maitek prestatu dugun orea, eta ore honei, ingozuna da, iriki, eta adibidez, 1, 2, 3, 4, 6 pusketateako dituzu, bale? Eta gero, estiratzeko, espeatzeko, normalen irinakin daola ibiltzen geha lanian, baina olioakin ibiliko zea, bale? Eta hemen, 2 papela dazkazu, baina behitu. Hola hartuko zu, pusketakin, bolatxua prestatzen dezu, olio tanto parea botatzen zu,
izten dezu eta rodillokin emate jozu, bale? Gero, berdin du ez gelditzia... Bueno, bale. Berdin du ez gelditzia oso borobila. Zergatikan? Gero honekin zuzendu ingo deulako, bale? Izar bat gelditzen badare bai, izarra goxua ongo are bai, Baina gero ingo deuna da, moztu, soberan da hona atera, soberakoa berriro aldeu kiribildu, eta berrera bibili, bale? Eta zuk, aroa, lagunduko jazu, hemen dakau jogurra, eta hemen mentatxuak, ingo dituguna da, ostotxokatea, bale? Bale. Eta gero osto hauek ingo ditugu pikatu fin-finak, eta jogurrean sartu ditugu, bale? Bale. Venga, zure gotu, dana ez deugia. Nik usten dut, 3 olakokin nahiko izango dut, bale? Venga, zure kontu, eta ni esan bezala hemen espezia botatzen hasiko naiz, lehendabizia arroza. Gero espeziak pixka goxatu, dilistak bota, ura, eta goxatzen utziko dugu, bale? Eta lehen bezala, mingaina eman berti guaine bai, bale? Bale. Bueno, bikote, antzeslan nau noiz hasi izan? Uste Durangoko azokan ez banaiz nazten, ez da? Bai, bertzio laburra. Bertzio laburrakin, hori da. Bai, genuenan, eta holan frogatzeko eta dana, oso ondo urten zan, egin genituen 2 pase, lehenengoa izan zan, nik esaten dudan moduan, amigas y conocidas, eta junzan oso ondo, urten aurretik ja denok, hori da garrantzitsuena, horrez bazu ondo iten, bestiakin ere ez da? Laguna gazkenian kritiko egitazkoa botatzitu ez da? Bai, eta ja bigarrena izen zan publiko objetiboa, ez da? Bilak laburrak, hori bai, bilak laburrak. Eta oso ondo junzan be, bai? Bai, egizan oso ondo funtzionabe bien bizek, azokan, maravilla. Bai, oso gozatu genuen, bai. Gaina etxian ez dare, bai, Bai, gainera San Agustin gure etxea, ze lan egin dugu San Agustinen bertan. Entzaiatzen dugu bertan. Bai. Eta adibes, esaten desunean Luzia eta Laburra, desberdintasun asko topatuko ditugu batetik bestea, edo zer da... Luzeran. Bai, ze... Sartu dugu gauza gehiago, luzean, obviamente. Hori da. Ze egiten dugu luzeagoa. Baina... Estruktura eta desberdina dabe bai, baina funtzionatzen dugu. Goiez, gu bai laburrean eta bai luzean, luzea 10:45 minutu. Hori da. Igual, bueno, bai. Goiez... Apiñón. Hori da. Osa, 10:45 minutu guretzako guk uste dago behintzat, eta ikusi dauenak esaten digute. Barreka denpora guzti. Ze, ona. Eta orduan zer hartuko genuen. Piskat, humorekin de bai harrapatuta da, oza, monologo antzeko bat izango genuen alko genuen. Bai, hori da, monologo bat, baina 2 pertsonen artean, baina hori da. Binakako monologo bat. Stand-up komedi esaten da. Esaten dana, hori egiten dugu. Gubizo kontatzen dugu, bai, antzestuta dago apur bat, ze aktoreak garenez, zeo zer sartu behar dugu. Eta Patri, bera izen da Patri Urrutia, izen da gure kanpoko begirada gion zuzendaria. Zeguk egin genuen dana, testua eta pizkat pentsau, holan esango dugu, eta dana entzaiago genuen, eta gero etorri izan ja Patri, gauzak bere lekuan jartzeko. Asko mareatu zizuen? Keba. Eska moldatuta listo, ez da? Baina, zuek ere guztu egon behartzate holtzan, ez da? Azkenian hori da, oinarrizko zerbait, ez da? Bai, Antzeslan batian. Oso garrantzitsua da gustora egotea. Eta justo behintzet ni ikuskizun honetan oso gustora nao. Zube, bai, ez da maite. Bai, kutsillo horregan. Bai, ez da? Zube, bai, ondo zaude, ez da? Eta hor, publikoak parte hartzen du? Edo ez du parte hartzen? Apurtxo bat, bai. Apurtxo bat, bai. Bai, zez gara bat ere ona. Eta orduan galdetzen dugu zelan egiten dan aditzrinkoa. Zuk badakitzu zelan egiten dira aditzrinkoak? Badakitzu? Venga, Maite, bota bat. Trinkoa, zuaitza trinkoa, aditza, horrelako gauzak egiten ditugu, eta gero dekogu triviala. Bai. Egiten dugu holtza gainean telebista saio bat. Hori da. Euskal triviala, bai, egiten dugu. Segure asmoa da euskaldungatasuna zabaldu. Bai, eta famatuak egin, obviamente. Bai. Eta, bai, konturatu ginen, pues hori, herri desberdinetan gauzak desberdin esaten direla, gauza bardine. Baina hitzak aldatzen dira. Hitzak aldatzen direla. Orduen, pues, apur bat nahi gendun horren inguruan, hori, pues telebista saio bat edo publikoari galdetu, ez? Pues, zelan esaten diren gauza batzuk, edo badakizien zer esan nahi dauen
Gauza bat, edo bestea. Adibide bat, jartzearen. Zer esan nahi du akeita hitzak? Akeita. Bai. Akeita. Ez dakit. Akeita, kiakin, zehoz ez dakit, akeita. Pues Bizkaian erabiltzen da. Eta haumau. Edo erabiltzen zan behintzet, eta esan nahi du kafea. Kafia? Bai. Akeita eta txokorra. Nik enekien, Txekorra, bai, txikilla baino gogorra, arratiako txekorra. Txokorra. Txokorra, bale. Txokorra da purue. Puru eta kafie, akeita eta txokorra. Ai, bale, ona. Eta atxe bakoitzen ero batea, eta? Edo korrikan hitza sinonimo pillo eskatzen ditugu. Nola, badakizu ez suma ja nola esatean korrika. Zelan. Saltakan. Bez? Beste bat, badeko beste bat. Lehenengo bat ezite saltaka, eta saltaka. Claro, guk idatzi gendu nien gidoia, bueno, bai, ipini gendu zen, bi edo hiru adibide, esaten gendu, bueno, inork ez badago esaten ez ebez, guk esan beharko dugu. Guk esango dugu. Baina, bueno, pues lasterka, añeketan, antxitxika, karraka... Hori da. Eta dauz, korrikak eko sinonimo pillo bat, da pasada bat. Eta hori, pues broma hori egiten dugu azkenean, esaten dugu, bueno, korrika deitzen da korrika... Mirariz. De puro milagro. Korrika hori da. Pues... A ver, nahiko lela gara, Osa, asko gustatzen zaigu txorradak esatea, eta erabili dugu hori horregatik pasatu jandia gain ondo, horregatik pasatu. Normala. A ver, hori da, ez gara sartzen olako... galdera edo erantzun filosofiko euskararen ez. Osa, da oso eramangarria, oso divertidue. Bai, ikusgarria da, bai. Eta adibidez, improvisazioa bada oso antolatuta dijoa historia? Ez, nahiko antolatuta da. Bai, gidoia... Ez, lehen esan dutzut hori, goiezela piñon, gidoia oso argi dekogu, eta goiez, daur, saioa egiten dugunien, pues horre apur bat egon bargara adi, eta badauz areto batzutan igual ez dana oso ondo entzuten erantzuna, edo... Ze gustatzen zaizu gehiago, areto handi bat, areto txikitan, denetekan, ondo ordaintzen duen lekutikan, ez da? Hori, Joseba, hori. Zen una esan, vale. Baina hor bada, ez dakit, igual, gustatuko zitzaigun areto hontan matia, edo ez dakit. A ver, ez. Gero esaten dugu, ez? Osea, gure objetiboa da, gure nahia da, euskaldungatasuna zabaldu. Osea, nahi dugu, jendiek ikusti, jendiek barri itieguaz. Claro, eta gero kanpora begira, egitea euskera, lotxa barik, akatsak egiten baditugu, egiten ditugu, eta ez baditugu egiten, primeran bebai, baina hori da... Baina nik esaten dutena, nola ez duingo euskaldun berri batek akatzen bat, ikasten nahi da, gaina berria da, hitzak beak esateu gainea, ez da? Eta zarrak iten deu, nola ez duingo berrik, ez da? Claro, eta ondo pasatzea euskera ikasten, ze oso garrantzitsua da, ni sartu nintzenean, euskaltegian sentitzen nuen gauza bat, kontuz euskera sabiz egiten, klasean bertan bebai ikaskideekin denok, nik egiten nuen berbaz, ikusten duzun moduan egiten dut berba. Hola ikasi behar da, Hemen aroa bezala ebili behar da, isilikan ez da ikasten, Baina hori denok egon ginen holan beldurtuta, ez dakit egiten, klaro, horregaitik gaude hemen. Ez dakigulako, baina egitea euskeraz beldur barik eta... Eta helburua zer da orduan? Zuek ondo pasatzea zuen entzeslan egitea? O badaka helburu bat hori euskaldun berriri bultzada bat emateko eta... Bai, a ber, hori da, guk ondo pasetie, baina ikustie bai, hitz egin aldala euskeraz bilur barik. Hori da. Eta hitz egiten, pues... Hori da, eta beste mezu bat dago, euskaldun zarrentzat, zuentzat, mesedez, esan zeozer txartu esaten badogu beti, Zendu. Claro, zuek bebai galdu zuen lotza. Aurrenengoan baina hiru aldiz berdina esan zuten esaten esan, Eta konfiantza baldin badago, edo ikusten badozu, aurrean deko zuela, euskaldun berri bat, euskera egiten, que le está costando, igual egin astiroago, edo ahoskatu, batzutan ez duzue ahoskatu. Guri gertatzen zaiguna asko da, igual euskaldun berria hitzeiten nahi da, eta pixkat, tartamuduei bezala bukatu ite jozula esan ditziata. Hori ondo dago, ez da guain ondo. Bueno, nik uste otor zabaldu... Tartamuduei bezatu guen bentsatez ez, utzin bertzaiela lasai. Bai. Euskaldun berriei utzin bertzaile edo ez? Ez dakit, begiratu berak zelan... batzutan topauko da berantzuna, hori da. Eta ikusten badozu hor geratu dala klabaue, laundu.
Bueno, lagunak, hemen txe, behitu ze, talo, txukuna egiten aizean, ezin hobe, jogurra epres dakau, dilistak ere bai, tipula behitu ze itxura, eta bitartien jungo gea, Bilboaino, akeita bat hartzea. Ados? Oso ondo. Ikusiko zu eseleku, eharra. Guazen berri. Apa Joseba, egunon, Jagobanaz, gurekiko sortzailea, eta hemen aurkitzen dauzu, neure kafia hartzen, eta Bilbon gauz, pozaz 22an, gure kofi dakagu atxian, eta sartuko gara ea nolako kafia dakagu zan, eta nolako postriak be. Así que, aurrera! Gure kofi, gurek proiektuaren barruan dago, eta kafea erateko kafetegi bat da. Guk ikusten genuen Bilbon specialty coffee arloan utxune bat zegoela, eta bertan topatu genuen tokitxo bat. Eta lehenengo kafetegia pozaz 22an dakagu. Gure filosofia oso argia da, ze gure duguna da, aintzina geneukan potxodozko kafia, urte berri honetara ekartzia, errezeta berri batzuekaz. Aurkitu dezakegu, Brasil, Kolombia, Etiopia edo Burundi adibidez. Gero bepadakagu oso gintza, osasungarria, azukrerik gabekoa eta gluterik gabekoa be. Adibide moduan, hartu dudaz 3, 2 kafe mota ia bardina direzenak eta gero blend bat, bale? Adibidez dakagu Etiopia eta Kolombia, segie kafe oso exotikoak, eta usainaren arabera die afrutauak, bale? Fruta zapore dakige, melokotoia eta bar. Eta gero adibidez gure kofi da gure blend berezia, 3 jatorrizko kafia dekoz, da Brasil, Peru eta Kolombia, eta txokolate eta frutu lehorren usaina deko. Normalian gehien saltzen dugune kafia edo jenderi gehien usaten jakon kafia brasilekoa da. Txokolatezko usaina dekolako eta oso gozoa delako. Gure kofin bertan badakaguz 2 motetako kafiak, amenatxian dauz saltzako kafiak, eta gero gu barruan dakagu putxodozko kafia, eta hilabetian behin edo 2 hilabetetan normalian aldatzen jutzen gara jatorrizko kafia edo beste motetako kafe bat. Orduan ja amaitzeko jungo gara melegaz, ea nola egiten dugun gure putxodozko kafe berezia. Mel dakagu hemen alboan, zera gure kofin barista berezia eta dakagu pertsonari garrantzitsuena bertan. Potxodozko kafea egiteko erabiliko dugun kafe mota gure blend konkretua da, gure kofin blenda. Hasiera batian, kafea hartzen dugu eta ehotu behar da kafea hau. Eta kafe mota hau dakagu hemen neure amamak behin esan zuen zergatik Bilbon ezintan daztatu potxodozko kafe bat. Así que hartu nuen ideia, eta Marisa Bakek egin zuen errezeta berezi hau. Ehotu eta gero jarri behar dugu kanasta batian, kanela purtsu bategaz, hiltza purtsu bategaz eta txokolatea purtsu bategaz. Eta hori izango nintzateke gure errezeta berezia, edo nasketa berezia. Kanasta hartuko dugu eta putxeroaren goian jarriko dugu 92 gradutara. Eta gero, 15 minutu ondoren, prest izango dugu gure potxodozko kafea. Joseba, eskerrik asko gonbidatzearren, eta besterik gabe, gonbidatzen zaituztegu gure potxodozko kafea daztatzera. Besterik gabe, agur! Agur! Haupa Melina eta haupa Jagoba eta ze kafe goxua, Ez que ondo indako kafeatik, ze desberdintasun da hon, Bestiak, lau kutsara da azukre behar ditu ez da, Eta ona da ona ze ondo sartzen dan, Eta horrez nia ondo goxatuta, bihotza eta guzti, bezarka da hondi bat, eta notatzea maitasunea jartizula, jarraitu jartzen. Gurean jarraituko dugu. Hemen txedao maite opiltxuak indain, gelditu gabe, oso ondo. Eta, aroa lagunduko jasuzuk, majau bat ingo dugu, bale? Eta botako jo. Nik hauek pusketa batzuk ingo ditut. Puskatu eta tostatu. Gero, maja bortan pusketa batzu topatzeko, bale? Baina zuk, beste hauek, anakardo hauek, ingo dituzu hor, txikitu eta masatxo bat ingo zu, bale? Zure kontu hori. Eta bertara botako dugu erabilitugun espeziak arrozan botatzeko, bale? Hemen botako zu goiaraka txiki bat, piperrautza, oregano pixkat eta kanela pixkat. Eta hoi gutxi balitz, errezetak dakan gauza guzti botatzeko,
gero, menta ostotxo batako jozu eta perexil pixkate bai, Vale. Eta dena hor majatzen jungo zea, bale? Vale. Venga, eta hor dakau, maite lanian dakau, gelditu gabe. Lehenengo hau, ez da? Bai, lehenengo hori, eta hoi da, bildurri gabe eman golpek, Bai, lasai. Bai, indarra biharri zatu horrek, energia sartu bihar zaio. Nik badekaten energia. Hoi den, eman. Edo ez, maite. Bai. Maia ez puzkatu, bale, maia ez puzkatu. Eta hau, ikusten zuen lehortzen nahi zaigula, ur pixka botako jo hemen, goxatzen jarraitzeko, eta ez lehortzeko gehiagi. Bale, txorrota txiki bagota, bale, goxatzen jarraitzeko. Oso ondo dijoa hori, eta tipula zesanik ez. Ingotena da, sartaitxo batatea talotxoa markatzen juteko, alde batetik, eta bestetik, ebaiateako sartai txiki bat, anakarda hauet tostatzeko. Bueno, bikote, eta hau, lehenengo aldia da, lan bat elkarrekin indezuena? Antzes lan batera indoguna, bai. Bai, bale. Bai, egin dugu gauza gehiago bizon artien. Aurkezpenak batez beta holan. Bai. Eta San Agustinen egin bueno, batera. San Agustinen indugu lan, aspalditik ezagutzen gara. Zer da San Agustin, nun elkartu zinaten? Bueno, baki santu badala, baina ez dakiz da zehazki. San Agustin kulturgunea da Durangoko aretoa, Durangoko antzokia. Vale, han elkarlanien ibilitak guazeate. Eta han ezagutu ginen, bai. Zeite zen dutenan? Ba, denetarik. Takillera, akomodadora, laguntzaile, danetarik. Zabalduz, sarratu, atea, danetarik. Eta nun elkartu zinaten, desantzen duten, zehose antolatu behar dugu elkarrekin, hau atea behar dugu aurrea. Noiz izan zan pasu hori, noiz emantzen duten? Bueno, ezagutu ginen, banekizen aroa antzesli esala, ni Durango nabil, karrik antzerkitaldien, antzerkitalde amater bat da, eta, bueno, gauzatxuek urtetan ziren eta holan, aurkezpenak batez be, eta egiten gendu zen batera, eta oso gustora. Bai. Orduen heldu zen momentu bat, esan genduna, indiogu zozer... Guria. Haundiago. Ganorazko. Ganorazkoet. Indiogu zen gauza danak izen diez ganorazkoek, baina... Baina zozer, hola, bereziagoa, edo, antzerki bat. Eta horraz eginen pentsatzen, eta... Eta nola aterasan ideia hori Euskaldun berri eta Euskaldun zarrana? Zu esan dezun bezala zure bizipenak erakutzen nahi zen ditula, ez da? Bai, aroa Euskaldun berri da, ni Euskaldun zarranaz. Ja, está, listo. Aurre honekin hasiko gea. Gai hon bat da. Bai. Ez, uste gendun gai hon bat zala, eta esan duen, venga. Eta zesan miran dizuen, antzes nau, esan dezuet Durangon aurkeztu zenutela laburra, aurrenengo luzia nun aurkeztu zen duten. Zornotxan estrenau genuen, noiz izen da, esan otsaian, ez da? Otsaiak amazaian estrenau genuen. Eta gero ordundik, egon gara Galdakaon, Zierbenan eta Durangon. Guaine maiatzan bakazu zerbait, ez da? Bai. Barikoen gauz Mañarin gauz barikoen, bai. Eta maiatzako eta maika Gernikan. Hori da. Eta bolo askoak azue, udara nola dator, edo... Momentuz, lasai, promesa asko. Promesa asko. Baina, bueno, ikusiko, kontratu edeko gunien firmaute, hori da. Eta lotzen dezuenian, nun aurkezten dezuen, nun ikusten da sare sozialetan, edo hemen egongo gea, onbendiko nia ibiliko gea, nun aldeu topatu zuen ibilbidea, oso nun ibiliko zeaten? Gure sare sozialetan, bakoitzak deko berea, eta hor iragartzen dugu, bai. Oendik ez dago Euskaldunkak sare soziala? Ez. Oendik ez. Vale. Bueno, eta... Hau pentsatzen dut ez dala zuen ogibidea, ez da? Ni administraria naz. Bai. Antzerkitalde baten egiten dut lan. Goraka antzerkitaldien. Eta, bueno, gero, bizi naz antzerkitik, bizi gara antzerkitik, baina periferia horretan. Ja. Azkenean leku askotan ikutu bihar da, bizi izateko, ez da? Hori da, bai. Nondik noa ibiltze zate, ni hori ez, naz administraria gorakadan, eta gero nire enpresa sortu dut. Evento ekoizpen enpresa bat, taula ditzen da. Vale. Eta, horre ibiltzen gara jaiak eta egiten. Ez da, notatzen zaizu humore bakazula barruan, eta gainea, aro harrapatu ez dut, ondo pasatzea. Eta aroa nola da zure unegotasuna? Zertan ibiltzen zea? Ni aktore lanak egiten ditut, aktore moduan nago, eta gero bebai irakaslean naz, antzerki irakaslea Durangon.
Ona. Bai. Dana antzerkin bueltan ibiltzen zate orduan, ez da? Bai, eta gero sortzaile moduan Dekat konpainia bat, Las Paralelas, eta ja atara ditut ikuskizun batzuk. Dekat Miss Spain. Miss Spain? Miss izan naiz, eta ikuskizunean. Gero El Golpe egin nuen, eta zer gehiago, eta hori uste dut. Badut ahaztu baten bat, baina holan. Garrantzitsuenak hori. Ez Dekat beste bat hortik, baina hori. Eta zehar rapateko zuen, aktore bezala hobeto pasatzen zu, holtza gainean hobeto pasatzen dezu, Eta edo klaseak ematen? Eta klaseak ematen? Bai, Danetik pizkat. Oso ondo, bai. Honena da aldatzen ibiltzia, ez beti berdinan ibiltzia igual, ez da? Hori da, eta niri klaseak ematea gustatzen zait, eta antzestea bebai, orduan ezin dute... Ezin kexatu. Ez. Ze ona. Bueno, nola zoazte majabo horrekin? Hau, ezakit horrela. Oso ondo, birrindu ezu, ezin jo, Guain bota menta osto pare bat, eta perexila hauek, baino lagunakin lagundu pixkat, moztuta bota. Oso txiki egingo dut, edo... Betu, oso txikiteko truko bat emango izut, bale? Hartzen dezu bi osto, mindikan betu, adidez puntatxo hau, eta oso txikiteko bolatxo bat iten deu, bolatxo bat, eta ja txiki hola iten dezu, bale? Eta hola erresago iten dezu. Hobeto moldatzen zen, azu handi jartu, azu txikila. Eta azu talo gindain, profesionala egin zea, talo egiten. Onna, maite, onna. Eta ikuskizun horiekin martxan zabiltza ere bai? Ez, oin nau, hortz mugarekin hasi behar garela barriro egiten, hori da kaleko antzerkia, eta oin gabiz egiten agurea, urpekaria eta itsasoa. Eta hori kale antzerki bat da, eta hortz mugarekin nau. Ze ona. Bai. Gelditu gabe, alegia, gelditu gabe. Hori da. Bai. Tostatuta, ja, ze ona. Hemen dana eitzen da eitzen, behitu hau nola dakaun, Hau ja, inda dao, puntxuan. Eta, guain kale antzerkian ibiltze zehala, udapartian kale antzerki gehiago ibiliko dira, ez da? Bai, asko neguan zailago izango da, ez da? Hori da. Bueno, baten bat urtetzen da, igual zeran da frontoi baten, edo, baina ez, normalien udapartien, udabarrian... Aterte antzerki izango zara, aterte antzerki. Hori da. Eta oso polita da, baina nik uste dut gogorragoa dala, bueno, dan egiten dugu. Montaje, desmontaje, karga, deskarga, eta eurila da hola, o aizia dala, o bestia dala, ez da? Bueno, eurie badau, edo ez da egiten, edo plan B egon bida. Normalien hemen Euskadin plan B egoten da. Claro, beti dago prepauta, hori da plan A, eta B kantuan. Hori da. Hobeto esan da. Bai, oso polita da. Bai. Ze ona. Bueno, hemen txeia, bani joa... Plateran bila, txerrek etxaraka, platera eratzen. Hor behitu, ja, bota ezu belarrak, guain hiru hautzak bota. Eta gero botako zu olioa nuntak atemen. Olioa botatzen fungo zea eta ja masatxo bat ingo. Vale, gero gainetikan botatzeko horrela, platera. Koiara bategaz edo dana botako dut? Bai, hartu goiaratxo bat, eta ni uste bakoitzai goiara kaderdi bat botak nahiko izango gala. Vale, haure atako deu, haure bai. Venga, guazen kanpora. Eta lotxo ze bereziak inditugune. Ai, ama, ze gauza goxua. Gainea, talo hauek, bueno, hartuanak ehala izaten dira, baina glutenik gabeko taloak izango zian hauek, Orduan, ezindunak glutena jan, talo hauek prestatu etxian, eharrak edatuko zaizkizu eta. Eta hemen esan dakoa, tipula hobetu zeitxura hartu duen, nahi nun pixka karamelizatu hau batea, eta guen ningo deuna da, iragatzi, hemen dikan hartuko dut. Eta oli hori ez dugu botako, Oli hori, ingoetena da, hemen iragatziko dut, zeatikan oli hori garbia dago, bakarrikan tipula indeu, eta aldeu berrera albili beste zerbaitetako. Vale, tipula kanpora, jogurra listo dakau, arroza dilistekin, taluak martxan, eta majaua gehitu deuna ere bai, oso ondo goaz. Vale, hiru horiek hemen jarri nabazu, vale? Maite? Ni platera hartu. Bai, sartaian jarri, kontuz bero dago da, Vale, hau listo. A ver. Bueno, jendia animatu, Euskaldunkak ikustea, zuek animatzeko zerbait esane bai. Otxiste, bota, oseo ze ikusiko deuna, edo oseo ze aurrea, tu. Bueno, a ver, pasauko da zuen superondo. Oso divertigarria gara ikusi duzuen moduan. Bai. Eta janaria prestatzeare bai alditu zuen gonbidatu. Oso ondo iten du edana. Bai, nana. Jatea, bai. Bai, barikuen egongo gara Mañarin. Mañarin, bai, Mañarin, ai ama. Eta 31 Gernikan.
Hasi anima utorten. Animatu, goxatu ingo zuen, seguru. Ni hemen txeia goxatzen nahi naiz, eta ez detik ikuskizuna. Aber hemen txein behar deuna da, behitu, ingo deuna da guain hemen, botako ditugu. Aukenduko dugu mendikan. Botako ditugu hemen puxketatxuak, topatzeko la kris-kris batzuk. Botako dugu bolillua, hola. Behitu, horrela. Eta guain, hemen, amaitzeko, falta zaiguna da. 2 hiru talito jarri horrela, adibidez. Bat, 2 hiru. Bale? Eta amaitzeko historia, hau gainetik botako jo. Bagoaz, gaur egun ikusi eta hau jatea. Bueno, lagunak, azteko tamen, mi esker horreotegatik. Eta zuei, mi esker, gure hizkuntzan ikuskizunak da nola ez euskaldun berri, euskaldun zar, eta danon artean ondo pasatzeko. Mi esker horreotegatik. Eta goxatu erazi. Agur lagunak.